arresien aurretik hemen kale bat egon zen, ikusten duzue, kalea. Orduan kale luzea zen, eta ateratzen zen kanpo aldera, baina gero arresien zutenean kale hori moztuta geratu zen. Bai. Kalearen gainean etxeak eraiki zituzten, ikusten duzue, hauek dira barrakoiak edo etxe guztiak edo gela guztiak barrinak dira, kubikuluak dira edo logela modukoak, eta hemen instalatu zen Kristo osteko 4. eta 5. mendeetan, osea, hau abandonatu baino, 50 urte lehenago, kohorte bat. Zer da kohorte bat? Hor jarri dut kohort galika edo, gudaroste bat. Izango ziren 500-800 lagun, edo ezagun, lagunak ez ziren, baina lankideak ziren, bai, militarrak euren artean ez dakizena molatuko diren. Orduan, hemen bizi izan ziren. Orduan, interesgarria da, hori, legio bat osatzen zuten, badakizu hemen, ez dakit, igual historia dituren bat egongo da edo, 6.000 lagunek edo, hori zen legio bat. Legio bat banatzen zen 10 kohorteetan, kohorteak. Eta kohorte bakoitzak zituen 10 zenturia. Eta zenturia bakoitzak 80 pertsona. Zenturia ez egun, 80.